Bihar irekiko da Labe Garaiko parkea. Urrats berri bat Labe Garaia eta bere inguruaren berreskurapenean. Uste dugu importantea dela horrelako monumentuak, horrelako elementuak babestea. Gogoratzen digutelako nondik gatozen gure izaera industriala, gure izaera langilea balorean jarri behar dugulako. Gaur bada eguna proposa gogoratzeko Euskal Ondare Industriala babesteko elkartea. Berei lanari esker bizirik dagoelako monumentu hau. Zoritxarrez instituzioek denbora luzez ahaztu zuten monumentuaren mantentze beharra. Eta horren ondorioz kalte larriak egon ziren. Hor erantzun herritar zabala egon zen, monumentu hau babesteko eta behar bezala tratatzeko, eta zorionez denon sensibilidadeari esker badaude urrats berriak prozesu horretan, adibidez, parke honen irekiera. Gogoratu behar dugu, babestu behar dugula gure ondare industrial guztia. Hemen konponketak egin badira ere, beste monumentu eta elementu importanteak ahaztuta daudelako. Hemendik gertu dagoen La Naval ontziolaren nabeak eta beste elementuak gaurkoz, nahiz eta babestuta egon, ahaztuta daude eta kalteak pairatzen ari dira. Molinos Baskos eraikin erraldoia ere ahaztuta dago eta ia hondakin bat bihurtzen ari da. Eta gasolino, gure memorian hain importantea zen elementu bat ere, galdu genuen instituzioen utxikeriagatik. Beraz, importantea da babestea Labe Garaia, importantea da gure ondare industriala babestea, gogoratzen digutelako besteak beste, nondik gatozen eta zer garen. Gure langile memoria balorean jarri behar dugulako.